Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much. Hau oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Kaixo. Aizue, Zumaian bada paretatxo bat, gutxinez 184 pintura geruza dituena, bat hasieran zegona, beste 86 guk bertan margotu genituen muralenak, beste 86 muraloiek denak ezabatzeko orduko alkateak erabilitakoak, eta azkena, oraindik hortxe dagona, 180garrena, zentsura garaitu genunean, ospatzeko margotu genuna. Espazio publikoan askotariko mezuak idaztea, ezabatzea, margotzea, bueno, pues ezagutzen dugu, oso aktuala da, baina oso kontu zarrare bada, ezta? Bai, hori da. Bai, imaginatu, etorkizuneko arkeologoek, zer aurkitu dezaketen Zumaiako horma hortan. Eta gaurko arkeologoek aurkitu dutena da, mezu mordoa idatzita, Pompeiako kalexka batean. Nazioarteko ikerlari talde multidisciplinar batek hartu du parte proiektuan, besteak beste Sorbonako eta Quebeceko unibertsitateek parte hartu dute hortan, eta esan bezala Pompeiako kale batean 300 grafiti inguru desfizpatu dituzte, eta Pompeiako parke arkeologiko arduradunak horren berri eman dute, oindala gutxi, eta proiektuak Buguide kuluak du izena, korridoreko ahotsak, eta berez hiriko antzokien eremua eta estabianarekin lotzen zuen kale txiki edo korridore bateko hormak azertu dituzte. Berez begi hutsez ikusten ez diren 300 grafiti, ia 300 grafiti desifratzea lortu dute esan bezala, baina horitatik ja 200 gora identifikatuta zeuzkaten, baina ez dituzten ondo irakurtzen, eta beste 79 erabat berriak dira, ez zeukaten haien berri. Eta hortarako erabili dute RTI, Reflectance Transformation Imaging izeneko teknologia berri bat, nik ezakit nola funtzionatzen duen zehazki, baina hori egiteko balio du berez begi hutsez ikusten ez deguna azalera ekartzeko. Eta Pompeiako parke arkeologikoko zuzendaria den Gabriel Zuctiegelek esan du iragarki taula baten modukoa da, pareta hori. Sare sozial edo txat moduko bat, erromatar bizitzaren bitakora bat. Eta egia da, iraganeko elementuak sare sozialekin konparatzean neko topiko eta neko, aspergarri bihurtzen ari dela, baina kasu honetan nik uste zaiola arrazori falta, besteak beste erromatarrek badakigu latinez idazten dutela, letralarriz eta puntuazio hori gabe, eta zoritxarrez sare sozialetako erabiltzaile askok ere horrela idazten duela. Oiuka eta puntuazio hori gabe. Baina igual, konparazio horrek zentzua dauka batez ere mezuen volumenagatik, kopuruagatik, ez? Esan dugu, proiektu honetan 300 grafiti aurkitu dituztela, kalexka bagar batean, baina orain arte Pompeia eta Herkulanon, Pompeia aipatzen dugunean Herkulano ere barnoan sartzen dugu, guztira 10.000 gora identifikatu dituzte. Badira batzuk, Eta pentsa teknologi berri horrekin zenbat gehiago identifikatu ditzaketen, eta gainera kontua hartu behar dugu, grafitiak ez zirela soilik bi hiri horietan egiten, erromatar imperio osoan egiten ziren, baina horiek galdu egin dira, ez? Eskerrak Zumendiari. Hori da. Esaiezu hori, 79. urtean hor bizi zirenek, bai. Eta hori, azkenean imperio osoan milaka edo milioika mezu izango ziren, ez? Eta azkenean ikusten duguna da, antzinako Roma grafitiz josita zegoela erabat. Tag me. Tag me. Put your name on it. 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 Put your
Bueno, baina jendea jakin nahi duna da zer jartzen zuten, os? Hori da, idatzi doze marrazte zuten, ez? Bai. Korridore hortan, marrazkien artean, gladiadoren eta itxasontzien marrazkiak aurkitu dituzte, besteak beste. Hori gaur eguneko ere, ez? Hori, futbolarien argazkia jarri horren, gladiadoreak. Eta ezakit, influencerrak, ezakit, bere burua jatean, ez? Ateratzen duten bezala, itxasontziren bat ere. Baina egia esan gehienak testuak dira, ez? Da iragarkiak. Hola, zuzenean, amodiozko edo desamodiozko historioak ere, edo idatzita irainak, ere txisteak, eta holakoak, ez? Twitter. Bai. Eta, hori, txisteak aipatu ditugula, pixka bat aztertuko dugu umorea erroman nolakoa zen, ez? Eta, hor duela urte batzuk, Mary Bird historialariak ezaguna da, bera, historia munduan, baina guretzat ere ezaguna da, ze aipatu genuen... non? Uste dut, serie eta pelikulatan personaje beltzak agertzeaz, ez? Eta berak hori definitzen zuen, ez? Logikoa zela, adibidez, erromatar garaian, personaje beltzak izatea patrizioak edo goi mailakoak eta esklobuak aldiz, txuriak izatea, ez? Baitera ipatu genuen, beste behin uste dut British Museumeko kontseiluko kidea delako. Baina maja da. Gustatzen zaigu. Ebasteaz badaki, zerbait. Bai, a ber, baina agian ezakit barrutik gauzak aldatzea posible ote den. Ez dakit. Badulana, Merik? Gustatzen zaigu, Mary Bird. Kontua da, berak duela urte batzuk esan bezala, idatzi zuela liburu bat, Laughter in Ancient Rome izenekoa, barre antzinako Roman, eta hori oso lan sakon nahi zuen, ez? Eta antzinako testu asko aztertu zituen, besteak beste grafitiak, hormetan idatzitakoak, eta aztertutako testuen artean, laugarren mendeko Filogelos izeneko bilduma dago, eta hori da orain arte aurkitu duten txiste bildumari zaharrena, berez grezieraz, antzinako gerkeraz idatzita egonarren, Romako 275 txiste jasotzen ditu. Eta nahi bezuet bat kontatuko dizuet, irakurriko dizuet, zen nik grazierik ez daukat. Kontao. Nola nahi duzu hilea moztea, galetu zuen hilea apaintzaileak, eta bezeroak erantzun, isilik. Hostia, kikamunarrizek ez zuen hobeto bingo, Ez dut oso ondo egin, baina da pixka bat adirazteko 2000 urteetan txisteak ez direla aldatu, ez? O asko bintzat ez dira aldatu. Topikoak ere ez? Ilea ipandegian asko ditzi egiten dela. Arranderia, ipandegia. Esan behar da txiste honak eta txarra botatzen zituztela, ikusi egon bezala, ez? Eta Zizeronek berak aholkatze zuen, tarteka txiste txarra botatzea, ero txiste honak gehiago naberman duzitezen. Arrazoi osoa du. Bai, ez da. Horregatik botatzen ditugu txiste txarrak, ez da. Zizeronek, Bai. Betu bera. Garai hartan adiez, Abderako biztanlekin egite zuten barre, edo haien lepora. Eta, baina terraziako iria ja ez da existitzen, eta guk beste leku batzuk, ez, beste hiri eta toki batzuk erabiltzen ditugu horretarako, guk adibidez bilbotarrekin, haiek gurekin. Garra zil. Hori da. Punto isili dago, baina... Eta hori txistean esan da, barra indo. Ez dut uste, grazian dirik indionik. Adibidez gaur egun ere ez daukagu egunukorik, ez? Baina ustezko maskulinitate gabeziak oraindik grazia egiten die, batzuei bintzat, ez? Bueno. Bai. Badakigu Erromakoan neko ez, oso gizarte misoginoa zela, eta emaztei tratu txarrak ematen dizkieten senarrari buruzko txisteren bat ere, iritsi zaigu. Baina ez zuten txiste arrazistak egiteko iturarik. Zergatik, antzinako Roman, etzolako arrazakeriarik, edo behintzat, zentzu kolonialistaan, ez? Guk daukagun arrazakeria kontzeptu hori oso kolonialista da, eta horren horretik, etzolanakorik, eta horren adibide izan daiteke adibidez, Septimio Severo, barkatu egun da, 45 urtean jaiota 2000, Jesus, 2000, 211 hiltzena, Erromako emperadora izan zen, baina Afrikan jaio zen. Leptis Magnan jaio zen, gaur egungo Libian dago, Tripolitik gertu,
Beraz, etzen Afrikako beltzekoa, baina etzen txuria ere. Ez dakit, referentzia bezala niri okurtzen zaiten libiar bakarra Muammar al-Gaddafi da. Ez dakit beste libiarrik ezautzen duzuen, baina nik imaginatzen du alako... Gaddafi bat. Ba, eta eskulturetan eta erenko hilek iskurra ikuste zaio, bere seme Karakala ere, ez? Emperadora izan zena. Horrek ere oso hilek iskurra zeukan, eskulturen arabera bintzat. Bueno, kontua izan zela imperio osoko agintaria, eta beste Britainiakoa, ez? Hau da, gaur egungo Britainiako artetakoa. Eta gainera Britainian hil zen. Ze Kaledoniarren kontra borrokatzera joan zen bertara, baina gotak eraginda eborakumera erretiratu zen eta antxe hil zen, eta Dion Casioren arabera bere azken hitzak izan ziren, 3 aholku bota zituen, bere azken hitzak izan ziren hauexek. Bakeari eutxi, soldaduak aberastu eta beste guztiari burla egin. Bakeari eutxi eta soldaduak aberastu, haian da ondoren datorren esaldea ulertzeko, ez? Osea, emategu txistea bere horretan dagoela. Bai. Humorea mintza bazeukan. Bai, ez da? Bai. Esan behar dago, entzinako eborakum gaur egun hiri ezaguna dela. Inglaterran York hiria da. Edo bat banik esango loken bezala, Jol. Si te quieres divertir con encanto y con primor, solo tienes que vivir un verano en Nueva York. Si te quieres divertir con encanto y con primor, solo tienes que vivir un verano en Nueva York. Un ratito nada más. 4 de julio, Perla y Ulay. Ando con mi prima borracha Rulay. Los míos en el Bronx, saben la que hay. Con la nota en high, por Washington High. Willy Colón me dicen el malo. Ay, porque pasan los años y sigo dando palos. Prendiendo discos como cuadro Frida Kahlo. El perico es blanco, sí, el tusi racista. Berandu egin esan Nueva York, eta esan zidaten, hori agian ez dela politikoki zuzena. Ze ba? Bueno, pues, besteen azentuak imitatzia. Baina, kantak horrela du izena. Betu. Hori da. Kantaren titula irakurtzen baldin baduzu, Nueva York. Nik esan niona. Bai. Eta gero bizitzari pizkat, Grazian Barzaiolare, bai. Bai. Ja, beste honek behintzat, punto danza jarri du. Errezil. Hori da. Ba, bueno, esan dugunez, beraz, erromatarei berdintzaien, norbaitek, Asian, Afrikan, edo Erroman, edo Errezilen, ez, jatorria izatea. Ja. Axola zuena klase soziala zen, azken finean, ez, orduan, zea razista ez, baina zeharo klasista zen, imperioa. Eta, ba, horregatik, ba, neko gustu txarreko txisteak egite zizkieten, azpitik zeuden guztiei, pobrei, esklaboei, emakumei, eunikoei. Baina, alderantziz ere gertatzen zen oso tarteka, ez, eta gaur egun bezala ere, boteretsuen bizkar barre egiteak, ba, beren kontrako armetako bazan, ez, batzutan bakarra. Eta adibidea jarriko dugu, eta da Marco Aurelio Komodo enperadoreari buruzkoa. Komodo. Justo, Septimio Severoren aurrekoa izan zen. Eta 182. urtean, Erromako Koliseoan enperadoreak ikuskizun handi bat antolatu zuen, 50.000 ikusleen aurrean. Baita, tipo Bad Bunny. Bai. Tipo Bad Bunny nik ezagizagatik Donald Trumpen kutsu gehiago hartzen diot, ze Komodok ikuskizuneko protagonista izan nahi zuen. Ez? Eta horregatik aurre ziltzorien utzitako hartz batzuei lantzak jartu dizizkien, ez? Edo sareetan harrapatutako beste animali batzuk itzituen, eta baita ere gladiadore batzuekin ere, ez, borrokatu zen, aurkainolako aldeginik egin zuten gladiadoreak, eta mendean hartu zituen edo horren plantak egin zituen. Nik horrek gehiago, Trump baino eta azten dite Espainiako horrege emeritoa. Bai, edo aurreko beste emerito Frankori ere uste, ez, izera joaten zienean, uste ja hilda jartzen zizkio dela. Tiroa bota horretik ja entzeden izan da. Bai. Eta, bueno, erakustaldi, ez, superheroiko hori bukatzeko, ez, egintzuna zen lehen lorretako patrizioen
aurrean, ez, ostruka baten buru odolestatua erakutsi zuen, ez? Eta Patrizio eta sanatari horiek barrez lertzeko zorian egon ziren, ez? Eta horri kronikariak vehementius risimus esan zion. Beste enperadore batzuk ere agiasan nahiko ondo hartzen zuten, berein kontura herritarrek parre egitea, ez? Adibidez Augustok, lehen emperadoreak, baina komodo ez zegoen horien artean. Komodo ez zegoen eroso horrekin, eh? Ez. Komodo, nahiko inkomodo sentitzen zen, nonbait. Azkenean Zizeronen aholkuari jarraituz, ez? Txiste txarrak bota behar ditugu, onak nabarmentzeko. Honen bat botako dugu, noizpaite? Bai, lasai. Bai, pentsatzen ari zera. Bai, baina, eman denbora. Bai, eundapiko podcasten ondoren, ez? Agian iritsiko da baten bat. Baina, hori, ostruka horrek bezala, ez, burua moztuta bukatu nahi ez bazuten, senatariek barreari eutxi behar zioten, eta haietako batek, ezaguna, Kasio Dionek, hori zan, Septimio Severoren azkeneko hitza jaso zituen kronikari berak, harrek berak kontatu zuenez, buruan zeraman koroari, erramu ostoak kendu zizkion, eta hoan sartu eta mastikatzeari ekin zion, hori, barreari eusteko. Eta niri horrek gogoratzen dit Monty Pythonen pelikula Brianen bizitzan. Bada momentu bat Pontzio Pilatos eta hizketan ari dena eta hitziteko modu berezia dauka eta zenturioi bat hor dago barriari ezin utzirik. Bai. Hori gogoratzen dit pixka bat. Always look on the bright side of life. Come on. Always look on the bright side of life. For life is quite absurd, and death's the final word. You must always face the curtain with a bow. Forget about your scene, give the audience a grin. Enjoy it, it's your last chance anyhow. So always look on the bright side of death. Monty Pythonek alokatzen digu bizitzaren alde argiari begiratzeko, baina erromatarrek, behintzat txistek eta grafitiek adierazten dutenez, gehiago alde inunari begiratzen zioten. Edo alde marroiari, esango genuke. Ze erreferentzia eskatologikoz beteta daude Pompeiako paretak. Emojiak existituko balia, kakaren emojia izango litzateke. Bai. Bueno, klasiko bat ez. Klasiko hori baldin badago, erromatarra dira, eta humorearen aldean, ez? Hori, sexua... Bai, ze azkenean erroman gorputzareko harremana pixkat askeagoa edo desberdina zuten gaur egungoarekin alderatuta edo ondorengoarekin alderatuta, eta horre seinale dira ez duk esan bezala ere irudiek eta ez testuek egiten duzten referentzia sexualak, eta irudiei dagokienez sexu eszena esplizitua marrazten zituzten hormetan, nagusiki burdeletan eta horien inguruetan. Neoizko argirik ez zuten. Ez. Eta horiek egia esan publizitatea egitea zuten helburu, azkenean bezeroak berotu eta erakartzea. Eta zakilen marrazki sinpleagoak hori non nahi. Bai. Oso indarrean dago, Bai, zakilan emojia existituko balitz, hori igual kakarena baina gehiago erabiliko zuten. Bai. Zumaian aipatu dut adibide hori, baina zakilismoa... Bai, hori bai klasikoa dela. Non nahi. Bai. Eta batzuek egozten diote gorputz pertzepzioen aldaketa hori kristautasunari, ez? Bekatuaren kontzeptuari, eta bai, baino ez? Meri Berde ustez, marrazki eta saldeoiek ez dute sexua askatasuna adierazten, misoginia baizik, ez? Hau da, sexu eszenak gizonezko entzategina daude, gizonen begiradarako, eta zakilak genital maskulinoak marrazten zituzten, botere simbolo bezala, ez? Sexu simbolo bezala baino gehiago. Eta, bueno, honi buruz hitz egin dugu, baina adibide gutxi jarri ditugu. Bai. Eta orduan, hemen jaso ditut esaldi batzuk, Pompeiako eta Herkulanoko hormetan aurkitu dituztenak. Artista batzuena. Hori da, poeta eta, ez? Eta pentsalari. Hori da. Bai, egia esan, batzuk gaur egungo sare sozialetan aurkitu daitezkenak dira, adibidez, Gaio Pumidio Dipilo hemen egon zen, edo apilaren 19 ogia egin nuen.
edo Epafra ez da ona pilota jokoetan. Ja. Bai, horiek ere, bai. Beste batzu sakonagoak ziren, batek idatzi zuen, arazo txiki bat handitu egiten da, ignoratzen baduzu. Bueno. Ez dakit oso ados nagoen horrekin. Aholkuak ematen, onak ez dakit, baina aholkuak. Beste bat, nahiko obioa, ilondoren ez zara ezer. Erra. Nahiko obioa eta nahiko ateoa ere. Horiz, nada, Sarako elista gainean dagoen esaldi mitikoa azken orenak du gizena kolpatzen, eta estilo hortako emateu. Bai, bai. Eta beste ere klasiko bat, suarekin jolasten duenak. Bueno, erriten da? Zakila erretzen du. Bakizu, zakila erku guzta sartu batzuten. Bai. Beste batzuk publizitatea egiten zuten, oso garbia, Palmira egarriak entzen duena. Palmira, orduko Coca-Cola? Ez dakigu, edo zein nortzen, zertzen, taberna bat, edo... Taberna. Izan geniteke. Eta tabernan zerbitzu publikoa da egarriak entzea. Bai, eta beste iragarki bat, da, norbaitek larrutan egin nahi badu, atitxe bila dezala. 4 sestertzio balio du. Bueno, bai. Hori publizitate zuzenagoa, prezioarekin, eta, ez? Bai, diario fatxon ere alakoak topatu aldituzu. Horregatik. Eta eskatologikoak, esan dugunez, asko dira, adibidez, pare bat hartu ditut. Eta batek esaten zuen, datozen urteetan, zoriona opa dizut, nire lorategian kaka egiteari utz diezaiozun. Ja. Bueno. Eta, bai. Irainetik jo beharrean. Hori da. Pues mandio beste bueltatxo bat, ez? Bai, alde hemendik esateko modu polita da. Hori da. Bai, luzeagoa. Bai. Baina... Bai. Eta ostatu bateko horman beste autopatu dute. Nagusi, ogean pixa egin dugu. Aitortzen dut gaizki jokatu dugula. Zergatik jaiki nahi baduzu, orinalik ez zegoen. Logikoa. Bueno, bai. Baina... Eta gero... Haze txapa. Bai, hori da. Bai, barkamena eskatzeko, baina pixa horruzteko. Gero sexualak asko daude, solemnez, larrua ondo jotzen duzu, zan bat. Solemnez. Bai. Beste bat, hemen eskamorduarekin egin nuen larrutan. A ber, ez da, esatezu ez, fantasma galanta. Burdel baten orman, putetxe baten orman idetzu dago, eta orduan oso logikoa da. Putetxe berdineko orman ere, Hermerosek larrua jo zuen hemen fileterus eta kafisusekin. Bera. Osea, detalle... Izena bizenekin beti eskertzen da. Hori da. Informazioa. Fileterus. Fileterus, bai. Izen polita, Bai. Gero taberna bateko orman, beste hau agertu zen, Apeles txambelanak eta Cesarren esklabo Desterrek hemen jantzuten oso gustura, eta horrekin batera larrua jo zuten. Aldi berean. Bai. Jan. Bai. Batzuk erromantikoagoa ziren, eta adibidez, hau, maite minduta dagoen oro ikustera etor dadila. Mezua, alegia. Venusi saietxak eta bizkarra makila zautxinai dizkiot. Venus maitasunaren jainkosa. Berak nire bular biguna zeharkatu badezake, zergatik ezin diot nik burua makila zautxi? Eto sugirito. Y si te vuelvo a ver pintar un corazón de tiza en la pared, te voy a dar una paliza por haber escrito mi nombre dentro. Tú lo has hecho porque ayer yo te invité, cuando ibas con tu amiga de la mano. Se acababan de encender todas las luces. Era tarde y nos reímos. Erroman erromantiko asko. Bai. Ikusten izenaz. Bai, eta bazuden bilagun, baita ere idatzi bat utzi zutena orman, eta ez dakit oso romantikoak edo ziren, nik esango nuke baietz, eta hoi zuten. Gubiak, gizon kutxunak, betirako lagunak, hemen egon ginen. Guri izena jakin nahi bai duzu, kaio eta aulo dira. Eta nik uste dut, gara hartan komatxoak ez ziren existitzen,
baina igual lagun hori komatxo artean jarriko zutela, nik kutsu homosexual bat rapatzen diot horri. Baina beste batzuk zuzenagoa ziren, adibidez beste grafiti batek dio, sekundusi mutilekin larrua jotzea gustatzen zaio. Zuzena, garbia, bai. Eta beste batek bere burua, bere buruari buruz idazte zuen, hauxe. Negar egizuen eskak nire zakilak abandonatu zaituzte. Orain gizonen ipurtzuletan sartzen da. Hola, Bai. Zuzen, gordin. Eta errespetatu beharrekoa. Poesiarako tarterik utzi gabe. Imaginaziorako ere ez. Hori da. Dena oso grafikoa. Bai. Egia zen. Bai. Bolobil. Bai, eta bukatzeko, ez? Cecilio Jokundoren... Jokundo, Bai, Jokundo barkatu. Horretxean horman aurkitutako grafitiak alazioen, maite duena loratu dadila. Jo. Maite ez duena hil dadila. Hori ez da oso... Bueno. Baina bukatzeko, maitasuna debekatzen duena, bi aldiz hil dadila. Hore, bitu Jokundu, Bazuen hor... Zer esana. Gay friendly zan. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.